Istorio hau Afrikako sabanan gertatu zan. Untxi jauna, goizero, goizero bezala, bere etxetik atera zen, pasiatzera. Bere etxea lurrazpian zeukan. Untzi jauna goizero goizero ateratzen zen, eguzkia zerura igo aurretik, freskotasuna aprobetxatzeko. Eta zijoan bera poz-pozik, la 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 la, la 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 la, iepa kaixo, egun on, pasiatzen. Eta ibili zen goiz guztian zehar. Eta halako batean eguzkiak gora egin zuen. Geroz eta gorago eta gorago eta gorago, eta zeru erdi erdian goi goian kokatu zen. Eta hori baitzan, beroa egiten zuena sabanan. Ezin zan egon, izerdi patxetan zegoen, Untxi jauna. Eta pentsatu zuen, keizpe bat topatu beharko dut, horrela ezin naiz egon. Eta momentu hartan bertantxe konturatu zan, bere aurre-aurrean zuhaitz bat zegoela. Baobab zuhaitza. Baobabarengana gerturatu zan, eta horrela galdetu zutzen. Baobab, eser al naiteke zure azpian zure kerizpe goxoaz goxatzeko? Baobab zuhaitzak horrela begiratu zion eta, baietz esan zion, bai, etorri untxia, eta etzan zaitez lasai nire kerizpean. Etzan zen untxian, uah, gustora, gustora. Eta han zegoela, baobabari begiratu zion horrela gorantz eta galdetu zion, baobab, zure ostotxo horiek beraien artean ukitzerakoan egiten duten soinu hori, ba, seguruenik soinu satar satarra izango dela. Baobabak hori entzun zuenean, baina zu izaki txiki hori nola ausartzen zara esaten nire hostoen hotsa zatarra dela. Bueno, ikusiko zu orain. Eta baobab hasi zan bere ostotxoak mugitzen. Bata bestearen kontra eta mugitzen zirenean ateratzen zuten soinua ederra zen, poli-polita. Buah, eta gainera haize fresko goxo bat sortzen zuten mugimenduarekin. Eta han zegoen untxia, ai, konfundituta nengoen, baobab. Bai, goxo egoten dela eta bai soinu polita egiten dutela zure ostotxoek. Baina, baobab, jarraitu zuen untxiak esaten. Ah, hor txintxilik daukazun fruitu horiek, beh, ziur nago, beh, zapore zatar zatarra dutela, beh. Baobabek hori entzun zuenean, nola ausartzen zara esaten nire fruituek zapore txarra dutela? Ah, orain ikusiko duzu. Baobab, bere fruitua, ting, askatu eta lurrera erori zen. Orduan untxiak hartu zuen fruitua, zatitu zuen. Eta oso osorik jan zuen. Gosea eta egarria asetu zituen untxiak. Eta horrela esan zion baobab beri. Baobab, ai, benetan fruitu goxoa daukazu, mila, mila esker. Ai, ze gustora. Baina, baobab, zer deritzozu hor zure enborraren barruan daukazun bihotzaren inguruan? Ziur nago zure bihotza harria bezain gogorra dela. Baobabek pentsatu zuen, baina nola esaten du horrek nire bihotza gogorra dela? Eta baobab momentu batean pentsatu zuen bere bihotza irekitzea. Untxiak ikus zezan, baina pixka beldurra ere sentitu zuen, zeren ez zuen untxia asko ezagutzen eta Baina bueno, erabaki zuen majoa zela, ondo portatu zela, eta bueno, ba, irekiko ziola bere bihotza. Eta horrela, baobab bere enborra irekitzen hasi zen poliki poliki. Emeki. zuenean, bere barrutik dizdirak atera ziren. Untxiak baimena eskatu zion barrura sartzeko eta utzi zion baobabek barrura sartzen. Sartu zen, eta han barruan altxor ederrak zeuden. Belarritakoak, lepokoak, oihal finak, bueno, inoiz ez ikusitako gauza polit pila-pila zeuden han. Baimena eskatu zion batzuk hartzeko, eta baietz esan zion baobab, hartu nahi dezuna untxia, lasai. Eta oihal baten barruan altxor batzuk hartu eta eskerrak emanez, bere etxera abiatu zen berriz ere. Etxera joan eta han, pa, guztiak mahai gainean jarri zituen. Untxi anderea han zegoen. Eta esan zion, ai ama, ai, ai, bai, baina nondik atera dituzu gauza eder hauek? Ai, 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 eta jarri zituen belarritakoak, jarri zituen lepokoak, egin zuen horrela soineko eder bat, oihal fin haiekin, eta bueno, guapa, guapa jantzita. Ai, ama, bere lagunei erakustera joan zen, pozik. Bere lagunengana heldu zenean, denek begiratzen zioten, ai, ama, baina ze politxa, baina nun atera dituzu honek, baina... Eta den dena kontatu zien lagunei. Jo, eta denek nahi zuten horrelakoak edukitzea, baina berak partekatu zuen beraiekin. Hala ere, bazegoen lagun artean bat, inbidia zeukana, baina inbidia hola satarra, inbidia haserre zegoen eta inori ezer esan gabe, Jena anderea bere etxera abiatu zen. Han zegoen bere senarra, eta esan zion, ze alproja hori joan zaitez oraintxe bertan, altxorren bila baobabarengana, nik ere nahi ditut. Inoiz ez didazu ezer ekartzen. Eta begira Untxi andereak altxor pila batekin etorri da guapa guapa, eta nik ere nahi ditut, eta mesedez jaiki eta joan zaitez bila. Jena jaunak baietz esan zion, baina haserre ikusi zuen emaztea, bera be, haien bila joatea erabaki zuen. Lehenik Untxi jaunaren etxetik pasa zen, eta galdetu zion ea non aurkitu zituen. Eta berak kontatu zion baobabaren keispearena, ostotxoena ere, kontatu zion ere fruituarena, eta baita ere baobabaren barneko bihotzarena. Eta joan zen, Jena jauna, baobaba zegoen lekurantz. Heldu zenean, etzan zen keispean bai, goxatu zuen keispe goxo hori. Baita ere ostotxoen, aixetxo eta soinu goxoa, jan zuen fruitua. Eta egarria eta gosea asetu ostean esan zion baobabari. Eta zer deritzozu zure bihotzaz, baobab? Esan didate bihotz ederra daukazula, zabaldu, zabaldu, zabaldu. Baobab horrela begiratu zion. Eta pentsatu zuen, zabalduko diot, ez dio zabalduko. Bueno, Untxi jaunari zabaldu dio, zergatik honi ere ez, ondo portatu da, eta bueno. Baobabek erabaki zuen bere bihotza irekitzea. Hasi zan berriz ere bere enborra irekitzen. Poliki, poliki, emeki. Eta Jenak ikusi zuenean barruan zituen altxor guztiak hasi zen barrura sartzen. Eta min egiten zion baobabari bere enborrean, eta min egiten zion bere bihotzean, eta baimen gabea ari zen sartzen, eta halako batean, ta! Baobabek bere enborra itxi egin zuen. Eta Jena jauna kanpoan gelditu zen, esku hutsik. Afrikan esaten dute jenek egun horretatik aurrera hildako animalien barruan bilatzen dutela baobabaren barruan lortu ahal izan ez zutena. Eta Afrikan esaten dute ere baobabaren bihotza pertsonen bihotzaren oso oso antzerakoa da. Altxorrez beteta dagoelako.